aurkezleak izango gara. Espero dugu zuen gustu izaten da. Gaur euria egingo du. Asteburuan eguzkia eta beroa egingo du. Platoa txikioa, bigarren platoa, arania, amaitzeko potrea fruta. Janari eta ikusi genituen arte lanak. Amaitzeko gogoratu nahi dugu gure Iker Nikaragua
zulo bi zer nahirik. Aurpegian daude ikusteko dira, zer dira? Bueno, lagunak, agur esateko momentua da. Espero dugu zure gustukoa